Ongi etorriak ikusten zuleok. Historia badakizue beti irabazleak idazten dutela, edo gehien bat bintzat, edo hasieran ezagutzen den historia bintzat, eta gero ondotik etortzen diren bertze ez dakit gehiketa batzuk edo aldaketak eta horrelakoak. Kasu honetan, Ameriketako historia zaigora, ez historia zaharraz, baizik nahiko historia berriaz. Indioak ziren bertan zirenak eta ondotik noski Europa aldetik batez ere jende asko joan ginen bertara eta han izan ziren sarraski eta gainerako ere. Nik ez dakit ongi esango duten izena, idatzi du hain zuzen ere historialaria da eta baita ere militante indigena, nolabait berak liburu bat idatzi du. Eta liburu horren aurritzak Garbine Elizegik, hemen duguna. Ongi etorria, Garbine. Eskamile. Bueno, lehen hitzak egin dituzu, baina zuk ezagutzen duzu baita ere indioen egoera beraiekin edo bertan egon zinelakoz, ezta? Bai, bueno, niri proposamen bat aiatu zitzaidan katakraketik, erranez, nik estezen liburu hau euskaratu behar zutela eta eskatu ziaten hitzaurrea egiteko. Eta, gerran ilusioa egin zidan, ze erranduzun bezala nik pasatu nituen 18 hilabete hor Ego Dakotan gainera Lakota herriarekin, liburu hau Lakota herriaren historiaren kontakizun bat da. Eta, alde horretatik, irakurri nuen liburua eta hitzaurrea egitea erabaki nuen eta, hoi da, atzo aurkeztu zen liburuaren, historia do. Hor, erran behar, itzulpen lanetan aritu direla, itzulpen lana zaila izaten da, ez? Normalki, edo pentsatzen dut oso zaila izango dela, batez ere hori ez, xertatzea beraien ikuspegi guztia. Hori, han egonezten batendako zaila izanen da. Nola ikusi duzu alde hortatik itzulpen lana? Bai, nik egiarran euskaraz ez dut irakurri, nik irakurri nuen itzulia intzinatik, baina gainetik bai begiratu nuen atzo eta bi itzultzaiek egin dute lana, alde batetik Daniel Esarri Ugartek eta bertzaldetik Amaia Astobizak, eta bai lan komplikatua da eta zaila zukeran bezala ez da bakarrik itzultzea inglesetik euskarara, baizik eta kultura baten mundu ikuskera bat trasladatzea. Hasteko, nik estesek berak inglesez egin du, hau da, beren jatorrizko hizkuntzatik agian ez zuzenean, baino pentsakera inglesera itzuli du eta hortik euskarara. Orduen, nik uste dut nahiko komplikatua dela mezuak behar bezala ailegatzea eta behar bezala komunikatzea. Orduen, nik uste dut alde horretatik txalogarria dela ere egindako lana, ez? Bai, aipatu duzu, beraien hizkuntza zein da? Ze egoeretan, lehenbiziko hizkuntza abiatuko gara, eta gero ze egoeretan da orokorrean Badakota herria? Bai, berez liburua da, Otxeti Sakowin deitzen da herri baten konfederazioa, beraiek dituzte tribu desberdinak, baino denak dira, herri baten parte edo, nazio bat, ez? Beraiek nazio bezala identifikatzen dute bere burua, eta orduan nazio horretan daude 7 batzarre edo deitzen zaiena, eta orduan nazio horrek badu hizkuntza dela Lakota, eta hizkuntzak ditu 3 dialekto, dela Lakota, Dakota eta Nakota, ez? 3 hizkuntza horiek oraindik hitz egiten dira, gutxiena hitz egiten dena da Nakota eta egiarran hiltzorian daude toki gehienetan. Orain badago berreskuratze saiakera bat, ni egon nintzen erreserban aurrak eskolan eta ikasten dute batzuk ez denak eta unibertsitatean ere erakusten da. Baina erabilera oso txikia da, gaur egun ikuste duten 17%.
eta, bueno, arrisku handian dauden hizkuntzak dira. Gu idea bat egiteko, ze lurralde hartzen du, zenbat, ze jende kopuru dago, eta gero, sozialki nola daude kokatuak. Bueno, nik datu gehienak ditut, ni bizi nintzen erreserba horretatik, hor 50.000 lagun gutxi gora bera daude, hori da bakarrik 7 bat. Bertzetan ez dakit zenbat diren zehazki, bere garaian hartzen zuten Ipar Dakota, Ego Dakota, Kanadako parte bat, Wyoming eta Nebraska ere, hartzen zuten lurralde puska handi bat, eta gaur egun, gero eta gehiago murriztu zaie eremua, Ego Dakotan, Ipar Dakotan, eta Espanago oker Wyomingeko parte batean daude. Gero, hori dira reserbak. Gero, beraiek banatuak daude toki guztietan, ez daude bakarrik reserbetan. Orduan zaila da gaur egun kokatzea non dauden zehazki, ze Kanadan ere zegoen tribuaren parte bat gerraren ondorioz ihes egin zuena, hor sortu zen bertze komunitate bat, eta ez daude toki batean. Baina badaude erreserba batzuk Ego eta Ipar Dakotan, eta hor daude gehienak edo. Hoi da beren eremu nagusia gaur egun. Eta reserbetako bizi modua zein da? Zuk ezagutzen duzuna gutxienez? Nik ezagutu dutena da, egierran, egoera arras zailan daude, ze azkenean erreserbatan sartzearen helburua zen herri horiek desagertaraztea. Eta eraman dire politika desberdinak herri horiek desagertarazteko, kolonizazioaren ondorioz jasandako errepresioa bai hizkuntzaren aldetik, bai kulturaren aldetik helburua zuen herri hori suntsitzea, eta horren ondorioak gaur egun ere pairatzen ari dire. Beren osasun egoera arrastxarra da, lur gutziak kendu zaizkie, nahiz eta erreserbatan bizi txuriek kudeatzen dituzte lur gehienak, eta hor daude itxuraz gauza bat erakusten dute, baina gero errealitatean bortxaketak daude egunerokoan eremu guztietan. Orduan, momentu honetan populazioaren gehiengoa langabezian dago, beren bizimodua zen bufaloaren eiza eta bufaloen inguruan egiten zuten dena, hoi bere garaian eta hoi liburuan ere agertzen da historiaren parte bezala nola lortu zuten garaipena edo garaipen militarra bufaloak akabatuta, eta egoera nahiko txarra da. Momentu honetan, erraten aldugu batzuk, eta nik ez adibidez izan daiteke adibide bat, aurrera egiten dutela, saiatzen direla bere herriaren historia eta bere herriaren alduntzearen lanetan, bultzatzea alduten enean, baina egia da, errealitatea da, gehiengoa bizirauten dagoela. Eta etorkizunera begira, ez zaie erronkarik ikusten zaie helbururik badutela, edo erraten duzun bezala erabat ja suntsitzeko bidean dute? Nik ikusten dut gaur egun bizirik egoteak ere garaipen bat dela. Ze pairatu dituzten basakeri guztiekin oraindik herri bat hor egotea garaipen bat da. Gauza da, eta ari dira, eta hain zuzen ere liburu honetan azaltzen du nola erresistentzia hori gauzatu den, eta gaur egun liburu honen oinarria edo hasiera nolabait izan da, orain dela 3-4 urte oliobide baten kontrako borrokan nola antolatu ziren, eta nola bataila bat binpin irabazi zuten, eta mundu mailan famatua egin ziren bat-batean lakotak eta lakoten borrokak. Orduan, ze gertatu da, liburu honetan aprobetxatu dute kontatzeko historia osoa, ez? Orduan,
nik ez dut ikusten hiltzera doan herria, baizik eta berpizten nahi den herria dela. Orduan, importantea da azterketa hori egitea eta hasieratik ikustean nondik heldu diren, eta hain zuzen ere izenburuak hori erran nahi du ez. Gure historia da, gure etorkizuna. Ikusita nondik heldu garen eta zer izan garen, bakarrik jakiten aldugu zein den gure etorkizuna. Hor ere zehazten da eta itzulpenarekin azaldu zen atzo ere liburuaren aurkezpenean nola beraiek ez zuten historia ikusten iraganean gertatutakoaren ikuspegi bezala baizik eta gaur egun eta etorkizunean gertatuko denaren parte ere bai. Orduan, historia da dena eta beraiek liburu honetan hortik heltzen diote historiari. Hortaz uste dut denain interesgarria liburu hau. Ez da historia liburu arrunt bat, baizik eta beraien kosmobiziotik edo beraien mundu ikuskeratik bertze bizitza planteatzeko bertze modu batzuk aurkezten diren. Eta nik uste dut euskaldun bezala ere liburu honetan irakurtzen ditugun gauzak ikusten ditugu baita ere gure herrian ere gertatu diren gauza batzukin antzekotasuna handia dutela ez. Alde hortatik ere ikusten dut badela interesgarria edozein-entzat, baina batez ere euskaldunendako. Eran bar, Ipar Ameriketan, batez ere, alde batetik indioak erran behar dakotak, baina hor hainbat herrialde baziren, gehienak egoera kaskarrean, arras kaskarrean, garrun bat agian desagertua, ez aldetik beltzen egoerare ikusten dugu. Dena den, beltzen egoera, adian konparatuz, hauena baino hobea da? Bueno, hoi zaila da erratea, nik ez dakit, hola konparatuz nik uste dut egoera desberdinak direla. Historia desberdina dute, eta, azkenean zapalkuntza bat egonda, indigenen kasuan izan da, bertan zeuden indigenen kulturak eta hizkuntzak eta suntsitu nahian eta desagertarazi nahian, gehien bat beraiek zirelakoz horko jatorrizko herriak ez, eta helburua izan da horiek desagertaraztea. Beltzekin berez, horiek ekarri ziren esklabu gisa, herri desberdinetatik, zekaro, Afrikatik esklaboak ekarri zirenean, ez ziren ekarri herri batetik, baizik eta antzeuden herri desberdinetatik. Orduan, hor ja, trauma eta bortizkeria bertze maila batekoa izan zen, ez dut uste konparatzen aldenik edo bat bertzea baino gehiago gutiago direla erraten aldugunik, baizik eta historia desberdina izan da, errealitatea zein da, nabarmen nago gelditzen nahi dela edo agerian gelditzen nahi dela Estatu Batuetako sorrera nola oinarritu den, bai bertako herrien suntsitzean eta bai bertze kontinentetako eta bertze herrialdetako herrien suntsitzearekin, eta orain Estatu Batuetan bizi den krisiaren oinarri badela edo ondorio badela nola sortu den herria eta zertan oinarritu den herri hori sortzeko. Orduan, gehien bat historiaren inguruan ere gezurrez oinarritutako historia bat ezagutu dute Estatu Batuarrak. Orain, ohartzen nahi dira edo gero eta gehiago zabaltzen ari da nola eraiki den beren herria, eta horrek ondorio batzuk ekartzen ditu, eta nik uste dut gaur egun ikusten ari garen krisi desberdinak edo herri horiek altxatzen nahi direla elkarrekin elkarlanean. Ze hori ere da gauza bat liburu honetan azaltzen dena nola jatorrizko herriek ez duten beren herrien askatasuna bakarrik nahi, baizik eta Estatu Batuen beren herrialdean
biziko diren herri guztien askatasuna, ez? Eta hor bai aipatzen du baita ere, adibidez beltzen mugimenduekin, eta bertze askatasun mugimenduekin elkarlanean aritu diren, Palestinakin elkartasunean ere lanean aritu dela aipatzen dute, konparaketa egiten dute Israel Palestinarrekin egiten duena eta Estatu Batuetako gobernuak beraiekin, eta gauza horiek denak ere aipatzen dira liburu honetan, eta nik uste dut argigarria dela alde horretatik. Ederki, azkenik geldituko ditzaigun erratea zein den liburua gure ikusentzuleak erosi nahi badute. Bai, liburua da gure historia etorkizuna da. Eta nik Estesek idatzi du, eta erran bezala atzo aurkeztu ginen, eta Donostin, eta ez dakit lehengo astean edo Durangonera aurkeztu zen. Orduan liburutegian dago, eta edozein liburutegietan, liburutegi barkatu, liburu dendetan. Eta orduan eskatzen alda, eta hor dago, euskaraz. Eta zuk errandako hitzak, aurritzak, aurridatziak, nondik jo zuen? Nik pixkat egin dutena da lotura hori, ez? Azaldu nola herri bat dagon bere historia kontatzen, baina aldi berean euskaldun bezala nola bizitzen edo sentitzen aldugun gure historia ere badela. Ze azkenean kolonizazioa eman da toki desberdinetan, egia da ez da berdin eman toki guztietan, baina gure herrian ere tokatu dela, eta nik han bizitutakoa sentitu dut gure herrian bizitutakoekin antzekotasuna handia zuela, ez. Orduan, hortik daie pixkat nire hitza aurrea, eta baita ere azalduz, ze importantea den beraiek duten mundu ikuskera edo nola mantendu duten maila batean kolonizazioa aintzinetik zuten mundu ikuskera hori. Gure aldetik ere agian hor hasi beharko genukela hausartzen baino gehiago hausnartzen, begiratzea kolonizazioa aintzinetik zer ginen, euskaldun bezala, zein den gure historia, eta nola planteatzen ginuen mundua. Gehien bat enfokatuz lurrarekin dugun harremanarekin, ze beraiekoi arrunt txertatu da dute eta oraindik mantentzen dute, arras importantea dena, lurraren defentsa, animaliekin duten harremana eta bar, guk galdu duguna maila handi batean edo galtzen ari garena. Eta pixka bat horko olako lotura bat egiten dut hitza horretan, eta hori izan da nire aportazioa. Beraz, erran daiteke Garbiñeriz egin bioz zatitxo bat lakota edo dakota edo nakota dela. Bueno. Ederki. Mila esker gurekin izateagatik eta beste bat arte. Mila esker zuei.